Gaurko lehenengo taldekideak eskadoinuekin etorriko dira, eskalariak taldearen nere herri kantua abestuko digute, eta esan behar dizuegu entxegu egunean gurasoren batek euren momentua, ikuskizunaren momentuaren aurretik, bravo horrelako oiu bat fuerte oiukatu zuela, seguru gaur ere horien guztien ba, animoak jasoko dituztela taldekideek, esan behar dugu baita ere Raul irakasleari eskaini nahi diotela kantua, bai Raulen dako izango da hurrengo kantua ere, eta oiu berezi bat ere badute urduritasunak kentzeko. Eriki gero galdetuko diegu, esango diogu, galdetzeko gure gaztetxoei ea ze oiu egiten duten, eh? Hori esan da, saioarekin ere hasi egingo gara, txalo bero honekin, etor daikezela gaurko lehenengo parte hartzaileak. ¡Apa, cuadrilla! Oso ondo, neskak! Oso ondo! Aurrera, aurrera, guazen aurrera! Etorri nirekin! Ez, una, una! Etorri aurrera! Baina ara begira, bale? Jarriko gara ara begira. Zer moduz joan da orduan? Ondo? Bai, gustora geratu zarete? Bai. Bai, ez, ja, nervio guztiak kendu ditugu. Bai. Nola kendu ditugu barruan nervioak, esan? A ber, oio hori, a ber. Nola da, nola da, a ber, egingo Diego orain? Nola da, a ber. ¡Tope! ¡Oso ondo! Bueno, pues hauek izan dira Angel Ganibeteko neska hauek gure lehenengo taldea. Ba, indartxe torre dira. Oh, bai, bai. Bai, oize, txalo bera honekin agutuko ditugu, eskerrik asko eri. Batzen barrura.